Errezatuz, hemen bi santuario bitartean. Sante Micael, Santa Maria, Sante Micael, Speculum justitiae, Micael, Ya voy. Mater Purissima, Sancte Micael, Mater Dei, Sancte Micael, Que ya lo sé, imbécil. Mater Christi, Sancte Micael, Mater Purissima, Sancte Micael, Virgo Fidelis, Sancte Micael, Sancte Micael, Auxilium Christianorum, Que no, que ya sé. Que yo ya sé. Regina Martyrium, Sancte Micael, Regina Confessorum, Sancte Micael, Regina Sanctorum Omnium, Sancte Micael, Veni Creator Spiritus, Mente
Testorum visita in pleso perna gratia quetur creasti pectoras Deo Patris et gloria et Filio quia mortuis surrexit ad Paracletum in saeculorum saecula. Amen. Michael, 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 Gurea, Gorde, Gorde, Euskal Herria. Misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko.
zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santua egin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio liburutik. Moisesek honela dintzatu zitzaion herriari. Orain, Israel, entzun irakasten dizkizuedan legeak eta erabakiak, eta bete. Horrela, biziko zarete eta jaunak zuen arbasoen jangoikoa, emango dizuen lurraldean sartuko zarete eta haren jabe egingo. Ez erantzi. Ez kendu, nik erantzen dizuedanetik ezer. Aitzeki, betetik ematen dizkizuedan jaunaren, zuen jangoikoaren agindua. Gorde itzazue eta bete, horrek jakintsu eta burugarri egingo baitzen duzte herriaren aurrean. Lege hauen berri izatean esango dute. Bai herri jakintsua eta buruargia nazio handi hau. Izan ere, baote da nazio handirik bere jangoikoa guk jauna geure jangoikoa bezain hurbil dituenik, dei egiten diogun baikoitzera. Baotea da nazio handirik gaur ni adierazten dizuedan irakaspen hau bezain lege eta erabaki zuzenak dituenik. Jauna bezana. Jauna dudazai, ez naiz ezer, beharrean, lanez urrian, arnabetzan. Atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dudazai, ez naiz ezer, beharrean, Santiago apostoluaren kulturek. Ene zenide maiteo, emaitza eta doainikak oro goitik dator. Aitaga, aldaketarik eta hirugarririk ez duen argien egilearen gati. Berak, ala nahita, biztien mandigu egiaren mezua. Sorgari guztien artean, lehenengoak izan gaitez. Onar ezazue, hotzan zuen arte, ereinde eta zuek saldatzeko, indartsu den mezua. Bete ezazue mezua, eta ez entzun bakarrik, zeuen burua engaina. Jainkoentaren aurrean, benetan garbi eta katxigabeko erlijioa hauxe da. Umezurtze eta lagunek beren premietan laguntzen. Eta mundu gaztakiriarekin nork bere burua ez dutxatzea. Horrek izan da? Aleluia. Jauna zuekin, ez
Horrela bada, fariseuek eta lege gaixoek galdetu zioten Jesusi, zergatik ez dute zure ikasleek zaharen ohiturarik dagokionez jokatzen, nolatan jaten dute esku kutsakoekin. Jesusek erantzun zien, itxura zaleo halako, ederki asko esan zuen zuetaz, Isaias profetak, honako hau idatzi zuenean. Herri honek Espainiaz ohoratzen hau, baina nigatik urruti du bihotza. Alperrik nauten guzen, hauen irakaspena giza agindu kutsa da. Zuek jainkoaren agindua bazter garutzi eta giza ohiturari eusten diozuen. Jesusek jendeari berriro egin eta esan zion, entzun denok eta ulertu ongi. Ez da ezer, kanpotik gizakiaren barrura sartuz, hau kutsa dezakeenik. Barrutik ateratzen zaionak, horrek kutsatzen du gizakia. Eta gaineratu zuen, barrutik ateratzen denak, horrek bai egiten duela gizakia zekin. Izan ere barrutik, gizakiaren bihotzetik ateratzen dira asmo txarrak, gizunkeria, lapurretak, hilketak, adulterioak, diru gosea, gaiztakeriak, maltzurkeria, lasaikeria, bekaizkeria, irainak, arrokeria, burugabekeria. Gaiztakeriako guztiak barrutik ateratzen dira, eta hauek dute kutsatzen gizakia. Jaunak esanak. Ongitorrenok, gaurko egunetara, tradizioa eusten diogu, usarioa eusten diogu, eta hain zuzen ere hori gauza ere bada. Baina Jesusek erakutsi bezala beti tradizioa eta usarioak mantendu behar dira bere esanai oso barekin. Ez bakarrik kanpokoa baizik eta arrenkoa ere esan genezake mantenduz Jesusek goatzen gara hori garrantzi handia
fariseos, en el que los fariseos le echan en cara que sus discípulos estaban comiendo sin lavarse las manos, y les parecía un crimen tremendo no lavarse las manos antes de comer. Era una tradición que el pueblo de Israel había ido adquiriendo, que tenía su sentido por el tema de la higiene, etc. Pero al final, en la época de Jesús, y sobre todo esta mentalidad fariseica, digamos, legalista, se había quedado en las normas solamente en el tenor literal. Le daban la misma importancia prácticamente a todas las normas, y las más pequeñas, casi por obsesión, las vivían, y muchas veces olvidaban cosas que eran muchísimo más importantes. Y eso es algo que Jesús echa en cara muchas veces para que ellos se dieran cuenta, y nosotros también, que lo más importante de la norma es el fin para el que está hecha, y siempre tiene que ser para el bien del ser humano. No podemos tomar una norma de una forma legalista, cerrada, etc., sino que tiene que ser entendida de otra manera, como la norma del sábado, o la de lavarse las manos, o la de lavar los pucheros, etc. Jesús quiere que tratemos de ir sobre todo a lo auténtico, a lo interno. Por eso nos hace ver que el mayor tesoro no es obtener unas ropas carísimas o unas joyas tremendas, sino la virtud, la justicia, el amor al prójimo, las obras de misericordia tienen una importancia mucho mayor que todo eso. Es un poco esta idea que nos transmite tantas veces el Evangelio y que hoy ha aparecido en ese diálogo de Jesús con los fariseos, a cuenta de que los discípulos no se habían lavado las manos antes de comer. Jesús les dice cosas muchísimo más graves que hacen mucho más daño al ser humano que no lavarse las manos. Eta hoxera Jesusen gaurkoan gogoratzen diguna askotan bezala. Saiatu dago dela parengolari erreparatzen virtuteak, kalitateak, misericordiazko obrak hoxe nahi duela Jesusen gaurko bigarren irakurkaian entzun dugun bezala. Jaiko baitaren aurrean, benetan, garbi eta akatsik gabeko erlijioa hauxe da. Umezurtzei eta alargunei beren premieta laguntzea eta munduko gaiztakiekin nork bere burua ez kutsatzea. Hoxe da, gaurkoan, San Pablo, Santiago, Santiago apostoluak gogoratzen digun errealitatea. Eta bukatu horretik, urtero, diru bilketa egiten dugu, beti urte askotan, beti halako joera misiolariarekin. Gu hemen bizitza, Nafarroako gure lur uska horietan, baino izan unibertsala da. Eta gure herrietatik misiolari asko sortu izan dira. Horregatik, urte askotan, halako gure herrietako misiolariei biatu izan ziegu laguntza dauden tokitan, Afrikan edo Amerikan edo Asian edo izango da tokitan, han ere gure laguntza, gure elkartasuna senti dezaten. Eta aurtengoan pentsatu dugu oso egoera zailean dagoen toki bati gure laguntza bilatzea. Eta hain zuzen ere pentsatu dugu Gazako parroki katolikoari gure laguntza hori bilatzea. Queremos brindar la ayuda económica de este encuentro a la parroquia católica de Gaza. Gaza es un lugar en el que el catolicismo es una minoría muy pequeña. Pensad que viven más de 2 millones de personas y católicos son 200 y pico católicos. Luego hay también varios cientos de cristianos ortodoxos. Están muy unidos y el resto son la casi totalidad musulmanes. Ellos ahora en este momento tan terrible que están viviendo, están en lo que es la parroquia, todos viviendo juntos, se escasea todo, han pasado momentos terribles, bombardeos y tiroteos, han matado también miembros de la parroquia que estaban allí, etc. Una situación muy dura en la que escasea todo, y también nosotros hemos pensado que es bueno mandar nuestra ayuda, esa ayuda que tan necesaria es y que es muy importante acordarnos de los que están más necesitados.
lengua árabe, celebran la misa en árabe, rezan en árabe, hay creo que 2 sacerdotes, unas religiosas de Encarnado, otras religiosas de la Madre Teresa de Calcuta, y están ahí, y nosotros nos acordamos también de nuestras oraciones y nuestra vida económica. Horta haietaz akordatuz, eta gureak elkartasunari ospatuz, eskatzen dugu jaioekori gaurko egun honek lagun bezainua. Horretan, gure elizarekiko maitasuna eta gure arteko elkartasun hori areagotzea. Juan Arangoa, Saizka Goikoetxea
Ignacio Oala, Fermin eta Jesus Zia, Antonio Goni, eta baita ere, beste intentzioak ere, Bidaueta Zabalak, Joa, Azadun Saiza, eta beste partikular bat denak gogoaratuz, eta kultura jaunaren eskutan utziz, handik gurean egin dezaten, Eskadezaiokun jaunari.
harritu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztioketatik, hau ere gorputza da zuretzat eman dena. Era berean afaldo doan kanizkaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztioketatik, hau ere uraren kanizkata, itun berri eta betikoaren nola, zuretzat eta soretzat ekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztu hau nire hori. Izango jauna, mundu guztian zabaldu dira maiatzen honentzat. Gaur Kristok bihotza garaiko, eta bere bizitezko behar part izatea eman digun eguna, igandean, ospaltzera emerditua. Erabaztu itaskosora, Francisco eta Santorekin, Florentzio eta Ozeanarekin, eta ez izan guztiekin batean. Ea erean, izango jauna, biziko itxaropenean lan diren goizeniak, eziki, nezautako, intenzioak, eta hainako guztiak ere, ezazu zeu berpege ere. Errok izakizkitu garen, gu guztio betiko bizia egitzen zaben, Rengoen Maria Egina Loazorekin, Alexena Jose Santorekin, Apostu Santorekin, eta izan guztietan, zure alizkide izan duen Santorekin, hairekin batean korezatzen, Jesu Cristo zure zenean egitea. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita, jagoikoak guztitu horri, Espiritu Santuarekin batean, Joseta antza guztia, gizaldik eta gizaldik guztietan.
Josua jaunaren maila deitua. egin dezagun odol. Mai sartuko biakotik odoltz egiten dizugu jauna. Maikasuaren agiriaren janari honek
eman nahi dugu gure jangoikoa. Fede bat bataio bat, bihotz bat osoa. Agur Miguel aingeru, agintaria handia, izan beti tronuzat, Aralarmendia. Marcos. Bagoa zaralartik, aingeru santua, zerua iristeko, emaigozu eskua. Agintaria handia, izan beti tronuzat, Aralarmendia. ¿Y la costilla del hermano de Ángel? ¿De dónde es? No lo sé.